laguerra olimpia, eta badira ya denixi urte berreskuratu ginen, gintuenen. Gintuenen, di. Sei urte hauetan lortu deu jendia lokaletatik ateatzea eta taberretatik ere, eta kalian eukitzen hemen guztioi! Horrela hasi ginen, 2010ean zapatia prestatzen hasi ginen. Eta 2012ean dena posible zela erakutsi genuen. Ogripea zabaldu zen, eta denok kutsatu ginen! Eta 2016ean, zer? Venga, venga. Ahí andaba, ahí.
Mi esker Julián, Horta, taldeari, demostrazioaren gaitik.